Nola du gaur lehen labiziko platerak izena? Urraburua gatzerara. Hori da. Bueno, eta... Etxoen pixkatu zaiak izan behar ditut. Bai. Hori da. Zagaiak izango dizkizet. Gatz larria, irina, piper gorria, piper berdea, azenarioa, porrua, arrautza, kuiatxoa, urraburua eta garagardoa. Prestazitzeko. Ederki, simple, urraburua jendek pentsatzen du oso zaila dala itea, eta ikusiko zu nik simple egiten dut. Hartu behar dut txuringo bat, Bai? eta arrotu ingo dut pixkat, gatz lodia bestela labean sartzen dugunean desegin egiten da. Orduan nahi dut kostra bat potentea egitea, eta gero dena ahalik eta helduena kentzeko osoik. Orduan, horrela pixka bat montatu, eta 15 minututan laben eginda dago. Ez dauke besterik. 180 gradutan ondo, Bai, ezta? 180 gradutan nahikoa da. Horrela, pixka bat arrotu, Bai. eta orain jarri behar dugu hemen, Honekin du. ikusiko zu. Razioko... Hauek raziokok, bai, Hori da, bai. eta etxen bi pertsonantzako edo nahikoa da, Mira, horrela ematen diot dena ondo bestela gero gatza ez pegatzeko, Vale, orduan, gatza botatzen dugu txuringoari eta nahastu egiten dugu dena. Eta txuringo horrek egiten diona da, heldu, eutxi, humedade horrek ematen dio, eta gero gaina, pixka bat tostatu egiten da laben, Hau erderaz izango ginuke dorada lazar izaten zan hori, ez? Famosua da, ez? Sukaldaritza... Behi da, horrela botatzen Errezeta dugu. oso ezaguna da, hori da. Bai. Bauxe izango litzake. Bai, Urraburua, gatzetan. hoi da. Horrela tapatzen dugu dena, eta gero saiatuko gea, ahalik eta zatik gutxinetan kentzen gatza. Horrela. 15 minutu. Listo, bai, sartu Barrura. Listo, laxen, 15 minututan sartu, eta bitartian, beste zerbait egingo. Hoi da, bai, guain guarnizio pixka bat egin behar Hori dugu. da, bai. Bueno, hemen tempura bat egingo dugu. Dekorazio moduan, eta, bueno, gaina oso ondo jute zaizkiolako baita berdura hauek. Bueno. Bai, dekorazioa eta gero barazkiak ere jateko, ez da? Bai, oso. Osea, tempurak ematen dion kruskatu sensazio horrekin oso ondo. Hoi da. Honekin jarriko dugu, azenario zati bat ere. Hortxe. Eta dena gordinik, Gordinikan, Bai, nahi tempura gustatzen zaizkit gordinik egitea. Bai. Gero krujiente hori, zean... Eske nahikoa da, gaina, ez daukezu gehiago egin beharrik, Bai, gordinik hori nahi zuen. Bai, ohituta gare gehiegi egitea. Eta ez da behar gehiago egitea. Gaina, hauek tempurari ere kolore pixka bat ematen diote. Eta gero, urraburua trintxatzen dugun bitartean, prejituko ditugu, eta oso goxokatzen dira tempura hauek, bai. Hoxe. Hauxe da. Prestatu dugu. Listo, prest. Orain, tempura bat egin behar dugu garagardokin. Gaina, koratzen zehatzu nola itzen genduen glutenetaz. Hori da, bai. Gaur garagardo bat ekarri dut glutenik gabe. Zeliakoek ere badute aukera. Garagardoa glutenik gabe edatea, bai. Hori da. Zuzen bat ikasten egian, gu, zeliakoak euki berdituen ohituretaz, ez da? Bai. Bueno, ja, tempura ezingo lukete, Egingo bagenu, arroz irinakin adibidez, bai. Bai. Hori da. Hortxe. Bueno, nik uste nahikoa dala. Bakizu, aintzinan egiten genituen gabardin haiek nola egiten genuen lebadurakin eta ura gasakin. Gaur egun garagardokin gauza asko egiten diezatik. Gasataz aparte, zaporearen ematen diote. Gaseosakin ere, bai? Baitare. Baina gaseosak gozo puntu hori ematen dio. Hori da. Garagardoak ez. Baina, adibidez, gatza ez diot bota behartzetik. Garagardoak ja badauke bere gatz puntu hori eta orduan ez genuke behar. Orduan, orain, etxoin behar dugu
Bai, jarriko dugu prejitzeko tenpurak eta etxoingo dugu dorada edo urraburua egitea. Urraburua egindakon, prejitzuko ditugu denak eta prestatuko dugu platera txintxo. Hori da, beak esan duen bezala, itxarongo dugu, 4-5 minutuan, ez da? Bai, hori da. Hori da, berela. Ikusi, ez da ikusten, barruan nola dago, baina... Bueno, baina pixka bat doratu da ja, bai, txuringoa eta dena... Bai, nik uste claro, fin dago gatzekin modala. tapatuta, Bai. hori da. Bueno, eta bitartean nik jungo naiz prejitzen, berduratxo hauek, Hori da, bai. eta hala plateran jartzen ditugu politxak. Kalabazina adibidez eta zenarioa, Bai. horrela. Tempura hau, lehen hau komentatzen dizuna, gabardina bat izango balitz bezala. Hori da, bai. Tak. Pixka-pixkatik gora ditu, bai, hori da, bai. Hori da. Bai, berehala, Bai, zu hauek gaine potentzia handi dauketela. Bai, adibidez ganbakin horrela bustana utzi, dana zuritu, azkenen gori utzi, eta sartu, berta bota. Ba, gaur egun tempurak erabiltzen ditugu gauzarik egiteko, eta ez da besterik, Badare irinak berezik diela tempurak egiteko eta hola, nik irina normalakin egiten dut eta karagardokin. Hori da, bai. Orduan, horrela ondo gatzen da. Ezenek esan garai batian horrela barazkiak egingo... Ja, eta gordinik, ezatik askotan jendek pentsatzen du aurrena egosik ditugula. Ba, igual, urberotan sartu datea, eta hola, baino ez da hori barrika. Keba. Ez da beharrezkoa. Hori, ez da beharrezkoa. Hola, oso goxo gatzen dira. Ia ze ondo. Goxo eta politek, Bai. Kasu honetan, aldamenean ipiniko ditugu osagai bezala, ez da? Bai. Baina honekin ensaladak ikusi ditugu hemen. Bai. Letxuak, koloretako letxuak, ospin olio pixkatekin ipini, eta gero, beste gauza bat egin berrian, ensalada epela adibidez, hauek gainean jarri, barazki hauek. Bai, eta gero, nik horrelakoak egiten ditutenean, gero olioa botatzen diozu gainetik. Eta olio horrek egiten du, ensalada guztia epeldu. Bai da, listo. Gero hauek erabilik behar ditugu, bateran jartzeko, dekorazio moduan, eta, baita jateko, bai. Hortxe, kalabazina. Hauekin nahiko? Nahiko daukegu, bai. Atzea orduan, kontuz. Hauek basura botako jut. Bueno, eta guain politena. Politena. Hori, ikusiko zu ze ondo atatzen deun, garbitxun bardet hau. Politena zerrote da. Aber, golpe batekin atatzeko kapaz naiz. Baina ikusiko zu. Hemen, askotan hau komedoren egin dugu, eta askotan aztezea hemen golpeka, eta azten da gatz alde batea eta bestea. Aurreneko golpea ez da hain erresa. Ze gogorra geratu dan, Bai, txuringo batik. Txuringo batik, Baina bai da. Oso ikan. Ze polita. Eta gero gainea, dorada ez da bat ere gatzatua gehatzen. Bere puntxun gehatzen da ere, Kusiko zu. Itu azala nola kentzen dizun. Kasu honetan kendu egiten duzu azala. Bai, kasu honetan bai. Zatik nahi ditut gaina lau xierrak atera. Eta azala kentzen balin badiot lau xierrak ikusi egiten ditut. Hemen hau goraino ere bai. Zuzukaldari kompletua zea, Jendien aurrien nola zerbitzen. Gustatzen zait atatzea komedore hau itea. Lan politia da, zatik balore gehitu bat ematen diozu platerari. Eta gero baitare hartu kontuan ere, maridaje moduan ertengo zea baitare, nota hartzen dezunean, pixkat, askotan, nik uste gaur egun arduekin jendeak nahi dula gauza berria porratu, dastatu, eta lagundu inbaztaio. Bai, eta hortako gare, Hortako gaude, hori da. Hori gero garbitu daikeu, ikusiko zu. Hor azala, gehien bat azalak endu ez da, azal beltza. Azal beltza hau. Bai. Hori, kutsillo muturrekin ere ondo. Honekin hori mazu? A ber, lagundu jazu. Bai. Eta gero bekoak entzeko, da. Bai. Hemen ezurre heldu, eta kutsarakin lagundu, bai. Eta dena nolatatzen da, garbi-garbia. Hore xondo. Hora kendu, eta listo bilon artean. Hoxe. Hau ere kendu ingo diot, hementxe. Eta tenedor eta kutsarakin kapaz gea, arraia ikutu gabe, trintxatzeko lau xerratan. Katzen duzu horrela. Erki. Hemen
zurtxo handia haueken du. Bai. Baina horrela asko jazten da platera. Hola, nahi duzu izan, bezeroaren aurrean egitea, hori da. Beak ikusi, nola gatza barruan datorren, baina gero gatz puntua. Eta kao, eginen behar diozu, zatik bezeroari ezin diozu gatz guzti honekin utzi. Baina bai. Garai baten egiten zian krep zuzet eta holoko gauzak. Baita. Hori asko galdu da, Panier Florin egite zuten, azkeneko garai arte. Bai, hori da. Baita nire maixu izan dakoa da, bai. Bueno, hortxe daukagu. Hori da, beltzau kenduko diotu mendikan? Bai, kendu. Hori da, Beida, eta gehatzen zaigu, egin ditugun tempura hauek hemen ondo jartzea, aukeratu polienak. Bai. Hori da. Eta nahi zanezko honek refrito bate bai gainetik, ezta? Nik ez nioke botako, ez, zatik, gatza honek egingo niokena da, olio pixka bat bota gainetik gordinik, hoi bai. Bale, ba. Zatik, brillo oso poliki ematen dio, eta... Eta gero lagundu egiten dio baita. Hoi da, hola, nahikoa. Baina refrito bat botatzen balin behar diogu ja... Galdu ingo du bere berezitasuna gatzak irinda da. Eta gaina hortako darela, asadore asko oso ondo egiten dutela lana, eta parrillan oso ondo gehatzen dela, baina hau bestera bateko arraie da. Nik refrito ipe egiten dut hau. Hori da, ikusi duzue, gaurko lehendabiziko platera, arraia, urraburua, berala daztatuko dut, ezta? Bai. Eta ardo kontuakin ere jarraituko dugu. Hori esan barrizun, kontutan izan lehen hau hitz egin deguna, ardo honekin, izugarri ondo dijola platera hau. Bai, segituan, ostu baino leheno gure xefaren azken ukituak ezan, eta berala daztatuko dugu. Urraburua gatz larriarekin estali, eta labean sartu. Irina eta garagardoarekin tempura egin. Barazkiak ebaki, tempuratik pasa eta frijitu. Urraburua labetik atera, zuritu eta lau xerretan prestatu. Oliba olioa gainetik bota eta barazkiekin aurkeztu. Prest, daztatzeko. Zati bat emendikan. Hemen erditikan. Garbi. Zurren bat gehatu zaitor, baina, bueno, saiatzen gehat denak ezur guztik kentzen, Hala bezerok ez ditu arraie garbi jaten do. Hori da. Primerako arraia dago, Bai. Ni barazkia tempuran ere gustuko ditut, baina arraia eta gatza bere puntuan. Hori da. Eta ikusi zuzen bat gatza erabili deun. Hori da, asko. Goitik eta behitikan. Bai. Ikutu bat emango diogu honekin, azierako mantzanillakin? Hombre, hori da. Oso ondo dijo dago kio, Bai. Argi laguntzen dio eta bultzatzeko ere ondo. Jo, eski ardo hauek die izugarri goxok. Inoiz, ez deteran, hola, mantzanilla, arraiakin. Elkarrekin, ez det inoiz maridatu, baina porratzeko mokua, oso ona. Aizu, hemen zekarri duzu, arduaren karta? Bai, ez, arduaren karta daukagu blogean, eta bueno, paperean ero, baina ekarri diet janariaren karta. Janariena, atzo komentatzen gendun bezala, beida nola dauzkagun glutenik gabeko platerak markatuta. Hori da, 35-etikan 26 horrela, eta seinale honek nahi du esan, glutenik gabe egiten dugula hori. Zeliakoak jateko, prest daudela. Esan gabe, Hobeto esatea, komentatzen genduna. Oso importantea da, gatza ez kontaminatuta egotea eta horrelako gauzak. Hori da. Baina bai, abisatzen digute eta hori kapaz jateko gai die. Hori da. Oso karta polita, Horri handikoa. Hori da. Bueno, lehendabiziko platera amaitu dugu, bagatoz bigarrengoarekin, eta bigarrengoarekin badakau zeu porratu baita, ezta? Beste ardo bat. Hori da. Zerrotera, berela gatoz.